Ur ikasten. Kaixo, Ur. Joko divertigarri batera jolastu nahi alduzu? Goazen bazure mundu magikora izkiei zara jolastera. Zein pozik jarritzaren. Urren mundu magikora joateko zuen guztion laguntza beharko dugu. Denon artean 3 arte zenbatu behar dugu. Lagunduko diguzue? Primeran. 1, 2, 3. Urren mundu magikora iritsi gara. Hemen zuen amets guztiak egiazko bihur daitezke. Begira, Ur, pantaila magikoan lorategi bat agertu da. Gogoratzen alduzu izkiei zara nola jolasten den? Izkiei zan, irudian ezkutatuta dauden izkiak aurkitu eta puntutxoak lotu behar ditugu. Gaurkoa, te izkia izango da. Ikusten alduzu terik lorategian ezkutatuta? Oso ongi! Tenengo te izkia aurkitu duzu. Urrengo te izkia bila dezagun. Ikusten alduzu, Ur? Hori da! Baina oraindik azkenengo te izkia aurkitzea falta zaigu. Ikusten alduzu, Ur? Urri laguntzerik ba alduzu, Non dago azken te izkia? Ederto! Azkenengo te izkia aurkitu duzue. Eta izue? Aldakizue te izkiaren soinua zein den? Te izkiaren soinua hauxe da. Egin ezazuen irekin zuen etxeetatik. Oso ondo ari zarete. Aizu, Ur, begira ari naiz, Zu ere, gu bezala saiatu beharko zinateke. Ur ikasten. Urri ipuin bat kontatzear nengoen. Etorri nahi alduzue istorio polit bat entzutera? Bai, ze ondo! Eroso jar zaitezte, ipuin hau hastear baitago. Bazen behin, leku batean, poz-pozik zebilen jirafatxo bat. Leku horren izena, eme izkiaz hasten da. Begira, Ur, pantailan baso bat eta mendi bat agertu dira. Bitz horietako zein hasten da eme izkiaz? Mendia! Hori da! Mendia hitza eme izkiaz hasten da. Jarrai dezagun ipuinarekin. Jirafa pozik zebilen mendian zehar. Jirafatxoari asko gustatzen zitzaion bere lagunekin jolastea, baina batez ere bere lagun minarekin jolastea gustatzen zitzaion. Jakin nahi alduzu zein den jirafatxoren lagun mina, Ur? Bere lagun minaren izena, eme izkiaz hasten da. Bi animali hauetako zein hasten da eme izkiaz? Osondo! Marigorringoa eme izkiaz hasten da. Jarrai dezagun istorioarekin. Jirafatxoak eta bere lagun marigorringoak oso ongi pasatzen zuten elkarrekin, baina gehien gustatzen zitzaiena arratsaldeetan fruitu goxo-goxo bat jatea zen. Eme izkiaz hasten den fruitu bat.
fruitu hauetako zein hasten da emaizkiaz? Hori da, masustak. Masustak emaizkiaz hasten dira. Jarrai dezagun ipuinarekin. Jirafatxoari eta bere lagun marigorringoari izugarri gustatzen zitzaien arratsaldeetan masustak jatea. Eta ahala bazan, ala ez bazan, pasa ditzagun arratsaldeak masustak jan da jan. Ase puin polita, eta emaizkia zein den ere ikasi dugu. Baldakizu zein soinu egiten duen emaizkiak? Emaizkiaren soinua egiteko, behiak bezala egin behar dugu. Ze ongi pasatzen duzun, Ur? Ur ikasten. Begira, hor dago Urren pinguinoaren marrazkia. Eta bere ondoan, pinguino hitzaren lehenengo hizkia agertu da. Ikasi dezagun zein hizki den. Horretarako puntutxoak lotu behar ditugu. Ara, P hizkia da. Pinguinoren P hizkia. P hizkiaren soinua egiten saia gaitezen. Horrela da. Haze ongi pasatzen duzun, Ur? Tira, hurrengo animaliarekin jarrai dezagun. Orain, sugearen txanda da. Bere lehen hizkiaren puntutxoak lotu ditzagun zein hizki den ikasteko. Ara, ese hizkia da. Beraz, suge hitza ese hizkiaz hasten da. Eta begira, Ur, ese hizkiak suge forma ere badauka. Eta sugeen soinu bera ere egiten du. Entzun! Tira, Ur, animalia bakarra falta zaigu. Azkenengo animalia flamenkoa da. Lotu ditzagun bere lehen hizkiaren puntutxoak zein hizki den ikasteko. Ara, flamenkoa F hizkiaz hasten da. Eta begira, Ur, F hizkia flamenkoaren oso antzekoa da. Luzea eta dotorea baita. Baldakizu F hizkiaren soinua zein den? Honako hau da. Praktikatu ezazue zuek ere etxetik. Orain animalia hauen lehen hizkia zein den ikasita, bueltatu gaitezen zure gelara, Ur. Haze divertigarria izan den gaurko jokua, Zuek Ur bezain ongi pasa izana espero dut. Hurrengo kapituluan ikusiko dugu elkar. Gukapi.